Gipuzkoako trialsin txapelketako azken kanporaketaren berri emateko, igandean amarterritatik aurrea ospatuko da txapelketako laugarren ekitaldia o kanporaketa. Aurrekoak Pasaian, Irunen eta Aurretxun ospatu die eta azkeneko hau Tolosan izangoa. Komentatu jo piloto batzui, Espaini mailan eta mundu mailan dabilen elite mailan dabiltzan jendeari aber animatzen diren etortzeko. Ikuiko ditugu Asturiano batzuk, Bilboko batzuk, Toledoko batzuk, Madrileko bat, Iruña eta Logroñokoak. Sabek trial taldeko Irene Caminos, Oier Lakuntza, Julen Sánchez, Julen Iraola, Beñat Aimar, Peru Dendaluze eta Oier Telleria hartuko dute parte. Irene Caminos aurten mutiekin batera ere lehiatzen ari da. Eta lehenengo postuan sailkatua dago Gipuzkoako txapelketan. Oier Lakuntza ere aurten ere oso ondo doa eta sailkapenean bigarren postuan dago. Kontutan eduki behar da, maila altuagoan dagoela aurten. Lehenengo urtetikan honea, jende gehixo animatu zaigu, ume txikia bati bat, eta batzuk aurten parte hartuko dute, Tolosan lehenengo aldiz, eta beste batzuk Gipuzkoako txapelketa osoan parte hartzen ari dira. Hauek dira, Julen Iraola, Beñat Maiz, Aimar Ardibide, Peru Dendaluze eta Oier Telleria Tolosan parte hartuko dut azkeneko hiru hauek. Eta, besterik gabe, beti bezala, Tolosako udaletxeari eskerrak ematen diguten laguntzagatik, familikoi, bike trialeko ekipoari, gurasoei eta kirol hau bultzatzen laguntzen ari diren pertsona guztiei.